Ongi etorri gamer ontsira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri, Gamerauntziaren 162. atalera, 6. denboraldiko 26 atal egin ditugu dagoeneko, hau da 26. Eta astero, Gamerauntziaren Twitch kanalian, 5:00 aurrera zuzenean ematen dugu, eta gero asteartetan, gauetan, gauerdiko 12:00 aurrera, FM bidez, naiz irratian emititzen da. Eta gero, badakizue, betiko ohiko plataformetan ikusi zein entzuteko aukera izango duzuela, diferituan podcast edo bideo moduan. Gamerontzia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea ga, eta gamerontzia.eus webgunean aurkituko duzue guri buruzko informazio guztia, parte hartzeko taldeak eta dana. Neu Damian Medina baitia naiz, eta nirekin dare gaurbe Aritze Odriozola, eta Landeron Zueta, haupa zuek. Apa, atzaldeon. Opa, bai, hartzaldeon. Zeitzura, gaurkoa. Askotan, aspaldian gabiz komentatzen zerbait laburra, Asia horretik. Albistetara pasatzen ga. Gaurkoan zuzenian pasoko ga, edo zer komentatuko dugu? Badauk usa txikitzuko komentako ez teko nablan. Baina aurrekoan esan gendun, lan Marion urte urrena datorren, bizarretan izango da, martxoan 10. Eta Nintendo momentu ez dago lango askorik iragarri, bai ikusko dugu gaur gabaz, ustot bederatzitan dala, 10. Marion filme barrizeri buruzko direkt bat, hau da, trailerra aurkeztuko dabe eta listo, segurunik. Beste trailer barriren bat ikusko dugu. Baina, zurrumuruen artean, zurrumuru baino, Nintendori erdiko lehen jako, Mario Kart Worldentzako eguneraketa bat, edo bentsat modalitate barri bet prestetan dabizela eta segurunik alderatuko dabela. Justo horrekan egon txeko komentan lagun bategaz, Mario Kart World oso astute geratu jakilan, eta ondo da bien saltzen, ez da lagun. Ez jarraipenik, DLC-ekaz, zirkuituekaz, pertsonaizekaz, ez dakizu zer. Eta nik uste joku bierda bela, naiz eta arrakastatxo izen asko hotxitxi deu, hotxitxi deuz jokuek. Eta justo, da Mario Kart bat nun zirkuito barrizek eitxie oso ondo torko jakon, azken finen mundue bera, World hori, azten zoaz, eta ez da bakarrik jokatzeko zirkuito arrunt bat gizadeko zule, baizik eta gero beste modalitetik da, nokautu, rau, kanporak eta modaliteten eta bide gehiza hoitzeko bideoko zu, mapi hori handitzen eta edatzen basoaz. Orduen, espero dut, ikusten badago zer ganora askoa, beste mundu, beste eskualde bat, beste zozer, bai. Edatziana, komunitateak egiten dauen gauza da? Ez, esan gure dutena da, Mario Kart Worlden, karo, dekozu zirkuito normalak, ez? Eta horretaz aparte, mundu zabal bat dekozu, da bertan zirkuito dauz. Eta zu, Grand Prix edo, ez, txapelketatan, etxe duzune da zirkuitua jokatu, eta gero beste eraino heldu bierzara lasterketa baten. Bai, vale. Zirkuitu gehiago bada dauzen mundu horretan, bide gehiago dauz aldi berien, orduen beste plus bat emoten zoaz, orduen nik uste dut, justo joku honek bai bier dauzela olako DLC edo eduki garrizek, ia hori ikusten bago, nesizati bakarrik modalitateren bat edo beste, baizik eta gauza potentia hauek, a ber. Baina, Lander, zirkuitua dira munduko
mapan bertan, ez? Hau da, Forza Horizonek eta egiten duen bezala. Hori da. Bai, baina... Bueno, bai, ez izango dugu. Ez que finen, ez da errepide normal bat izango dugu, baizik eta benetan dala alako estadion moduko bat izango dugu, ez? Orduan, claro, Forzan badauzelakoak, ez? Badauz zirkuituek mapan bertan, sarritzen etxen dizena da, besteri barik, errepidiegaz, zirkuitu organiko bat montetan dela, ez? Hemen ez da olakoa zehazki, bai emoten dire kasu batzuk, hori pastan dana, baina direalako minimunduek zirkuitu barruen, esango dugu. Mapa nagusi barruen. Osa, ja, iriste zenean zirkuitu batera, sartu zabesten un baiten, bestela ezin zana sartu. Bai, sartu zeinke libri da, baina txapelketa modu horretan, modalitate horretan, sartzezela sarreratik esango dugu, eta ja zirkuitu itxietzen da. Lasterketan bertan, ez? Orduen, dire hori, zirkuitu irekizek mapatik zier zabiltzala, baina gero sartzerakoan, lasterketan normala da, esango dugu. Kontzeptua da, Need for Speeden, ero Forza me suposatzen iguala dela, ez? Bai, antzekoa. Eta orduen, claro, elikatzen baduzu, eduki, zirkuitu barrizekaz, eskualde barrizekaz, joku erin ikustu beste bueltat modu ditzazu, eta pentset ez da bakarrik lehenko moduen, ala, zirkuitu barri bet gehitzu dabe, eta listo, ainora, hemen beste mami bedeko, beste zozerdeko. Bai. Logikoa izango litzake zona berrin bat sartzea ez da ona, ja. Espero. Eta nik uste hori mapa daukan berezitasun honekin, mapa egiten dezunean, jada zarreta jarriko duzula, etorkizunerako, amendik luzatuko dugu, beste ez daki zen mundu sartuta, ez da, urazpikoa, txampinoiena, o lo que sea, izan da. Hori gero, kolperain behar badezun gauza baldin bada, agian ez duen kajatzen mapan, eta barra, hortaz. Nik uste hori zendatuta aukiko bela landar, eta aterako dutela. Raro izango litzateke, gaur egungo gaina ikusita jolasa daukaten zerbitzu motako parte hori, nahiz eta Mario Kart hau ez izan guzti zerbitzu motako jolas bat, ez ateratzea. Eta baina bat esan dezuna, jolasa asko saldu da, baina ez da aurreko Mario Kartak bezalako hain ondo ez du funtzionatu. Pixkat kolokan. Funtzionatu zenat jendearen iritzia, jendearen erailpena entzutenetena, ez naiz oso aditua hortan, baina hori entzun dut behintzat. Eta bai ondo torreko zaio nik uste. Bai, eta segurunik ez dugu ikusko Mario handiren bat, igual bai, auskalo, baina segurunik ez, bentsat, muntxo momentuen dauen bere joku barri handireko gauzak egutia ez. Hori erraro itxasai, porque nik urte hurrena izan da, pelikula atera eta jolas handi bat atera berdezu. Ez jatzue pentsatzen urte hurrenena, bai egiten dela askotan kinu bat, orokorrean, ikusi ditugun urte hurren guztiekin azken aldizan. Kinu bat, baina normalean, gauza handi bat inok ez dago etaratzen urte hurrenetan, ez? Beti gara izaten, urte hurrena bat, tokatzen da, ez dakiz, eta trailer bat, bale. Olako zerbait. Japoniara deki oitxuri bai, urte hurrena, egune bera ospatu biherrien, urte osoan, ez, eitzeko geusatxuek. Orduan igual ez da horren potenti izaten. Haidez Zelda nabe pase da hau indala aste batzuk, eta ez da bezerrein, suposatu Mario batzi dela, baina horri geratu da. Pokemonen urte hurrena horten bada zerbait, ez? Bai, inda hori da. Hor, justu atera dute, ez da hit. Baina, besteriparik, ikusko dugu bizer bertan, edo gaur gabaz, osak abertzelan datorren Marion 40 garren urte hurrenago. Hori da. Ondo baldin baderitzozue, kareta eta hasi. Hori da. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Eta moten dago batzuk lehenengo planan egotia nahi izaten dabela, eta Xbox aztenetan mintzaga izpide eukiko dugu. Eta, kontsolen belaunaldi berri bat ezagutzera eman dago, Xboxek, ez dakigu asko, egia esan, Helix, H-E-L-I-Ixa, Helix, edo Helix izenpean irten dan proiektu bada, momentuz hori da kode izena, eta maigaineko kontsola zein ordenagailuak batzea helburu daben gailu bat prestatzen omen dabiltza. Azkenean jaso duguna izan da Asa Sharman mezu bat, eta bideo motz bat 8 segundukua. Azkenean Asa Sharma badakizu indala Microsoft Gamingen arduradun nagusi berrixa, eta logo bat ikusten dugun, bideotxo bat ikusten dugu,
logo bat txuri beltzian, eta Project Helix ipintzen dago. Eta egia da, bueno, gero Sharmak bai komentatzen dabela zerbait gehiago, izango zen, Helix proiektua errendimentuan nagusi izango omen da, eta esaten dago, zure Xbox zein PC titulua jokatzeko gaitasuna izango dago. Noraino zer esatia nahiko da honek, bueno, guk espero geinke Steam, Epic, eta hori dana be mobitzeko gai izango dela, Xbox, Game Pass, eta beste guztiarekin batera, pentsatzen da. Azken finean, Windows 11 sistema eragile bat izango omen da, mugatuta printzipioz eta simplifikatuta, baina ez dakit, azkenean emoten saiatuko dien baitza PC-aren komponente hori, edo ikusiko dugu. Printzipioz, suposatzen da simplifikatuta eta mugatuta kontsola estilora. Baina, hori behin ikusita, Valvek egin daben, eta ze ondo egin daben, emoten dutula baita hori bera, baina gero aukera bat, segundu batean, pasatzeko maigain modura, eta han ibili izateko eroso asko. Bai, Damien, nik uste hori simplifikatuena gehiago da prozesuen eta rendimendu aldetik, dala Windows 11, baina, esango dugu, Copilot eta alako gauzak igual. Ja. Kontsolie, pues... Bai, pantaiazuak etaratzen dozun ia hori eta pixka kendu, memoria gutxo joteko. Zagorra kendu eta bentset... Vale, fintzeko, zure uste. Hori da. Bai, zentzua dauka, berez, azkenean... ikusiko dugu, ze puntutaraino, ze bizka errarua dira. Hornek, holako gozak egiterakoan, dauken potentzial guztiakin, ez dugu ikusten oraindik esplotatzen da beni guztiz, baina ni aurrekotan ez erabili izana, ez aukera hori ez emon izana be, pixka txunditzen hau, baina, bueno, oraingoan ja lagatzen da ben eren sistema eragilea, PC naiz kontsola bezala erabiltzeko aukerakin, eta berse puntutaraino, dagoen optimizatuta edo finduta zentzu hortan. Aspaldiko hilabetetan zurrumurruak bazeren, eta ikusten dugu, benetako ediela dirudi, eta estrategia aldetik, Lander zu dinozu, ez dala asko urruntzen hartutako erabaki hau, aurretik jazet zeuken estrategiatik, eta egia da, Xboxek bai bilatze zebala azkenean handheld kontu hori, baitza Windowseko zurrumurru hori entzute esan, sistema bera implantatzia, eta bueno, itxurian badato, Sharmaren mezu honekin, ordenagailuko jokuak zuzenean esekutatzeko gai izango den, gailu bat etorriko dala ulertzen dugu. Bai, ezke hor, hori zedaz, egitze da eurreko Xbox kontsolak, Windows dekila oinarritzat azken finen. Bai. Eta aldi berien Microsoft, urte luzez, ez dakit noiz hasi izan PC-era bideratzen be bai, euren joku danak PC-en argitaratzen, azkena marka da, esango dugu, itxe gara, olako zuzar. Eta, karo, jaldu da puntu bat nun Xboxen esklusiboak, dire kontsolatakoak eta PC-koak, ez? Onja aldatu da hori dana, baina, bueno, urte luzez hor lan izan dagitxe gora bera. Eta orduen, nahiko logikoa edo, esango dugu, normala, iruditzeate, esan jauzi hau emoti, horren urrengo gai izatea gai, bai, Xboxeko jokuek, ikusko dugu hori ze puntutaraino da, ze puntutaraino Xboxeko bideojokuek, PC-ko bideojokuetan bihartuko diren zuzenien, ez? Edo berzino berezirin badauen hor hartien, edo auskalo. Baina nahiko salto logikoa iruditzen jate. Bai. Azkenean esfortua pixkat bateratzia, ez? Ota haritz. Ez, gogoratu Lander, ez dakit ez otezian pixkatatzera itzuli, baina Xboxeko aplikazioan, Game Passekoan eta Microsoft Storyko jolasa deskargatzen, ez gogoratzen, formatu oso berezi batean deskargatzen zinuzela non artxibotara ezin zuen ikusi. WP edo goren bazan. Horrelako erro bazan. Agian horrelako zerbait egiten dute, zeurare entzun daukat, zala, Xboxeko bertziotik oso gertu zegoen. Bueno, gero horrek ekiditze zebana bat, ez ben eretzatez, adibidez, izango zen, instalazio bat hartu eginda dagoena Windowsen eta Linuxen ejekutatu alizatia, holako gauzak ekiditen zeben, ez horrekin. Modan txat, modan txakuta da zan. Bai. Ez dakit, nahi oso arrara irutzen zait, PC eta konsola baldio una, alde batetik etorte zait Steam Machine antzerako zerbait aterako duten, hau da, ordenagailoa dan zerbait, baina kontsola bestela jarri dezakezuna. Bestaldetik
beldurra matei pixat PC eta kontsola arteko hibridoa aipatzen dutenean zerbait lainoan oinarritzen dena ekarri ote dezaketen, eta badakigu, nahiz eta lainoak azken urteetan hobera egin du, baina nik uste oraindik falta zela puntu bat lainoa asuntuari. Ba, nik uste dut, Steam Machinen estiloko zerbait egingo balebe, oso ondo funtzionatuko zeban. Presioen arabera. Ba, ikusiko dugu. Baina golpetxo bat izango zen Valverentzat. Ez que momentuan presioa baju, inak ez ditzu ipiniko. Orduan, ja behin, ez? Sartutan pentsatzen da 1.500, 1.600 euro. Jendiari ez da bela momentuan, baten 1.200 saltzen badu bestia 1.500, ez dakit, nabile botatzen zen bakixak, baina Windowsek tiroia ondisa dauka, oraindik ikusten da, Steamen bai, eta hor fuerte joango dala. Baina, bueno, enbia da bena dera be, garbi ikusi zenei da ben egitea, eta hortik tiratu. Azkenean, ezin duzunea ipini da, aurrera eta atzera ibili denbora guztian. Azkenean, ibili dien bezala azken aldizan, ikusiko dugu. Ze pasatzen dan belaunaldi berrisakin, baina, bueno, kontua da, 2027an merkaturatzeko prestatzen dabiltzala, omen dabiltzala, Microsoftekuak, eta, bueno, hori Lisa Zuk, esan zeban, AMD-ko Lisa Zuk, otxaian, igezin zotan, ez da? Uste dute hor biztela zerbait gertatzen, Microsofterako. Baina, bueno, kontua da, 2027ko kontu hori nik erabe baldin badie pixka eta azkarrak, eta pentsatzen dut ikusitza merkatua, igual hori diokan, ez da ben SSB anuntziatu, pixka eta atzeratuko da, bela, merkatuak momentuan oso itxura eskasa dauka, rama eta biltegiratzean krisi hori, gainera hitz egiten da GPU-ak eta grafikak be txarrera egingo da bela, epe ertainean, eta bueno, bentsate seguramente zurrak izateko denboria baduke oraindik. Ikusiko dugu, Eta arkatu pesimista izateati, baina gitu erdiegu orain ramantzun arazoai gerrak dakarkiena. Zerregaietan ja hasi da presio izugarri igotzen, eta horrek danari afektatzen dio, leste janarian izango dugu, eta ez denbora gutxian, produktu hauetan bai, azken fina produktu hauek fabrikatzen dira Taiwan edo Txinan o dalakoan, eta karrin behar dira. Eta kartzen erraia gazatzen da? Ez que gauza batzuk kilometro zero konsumentu leizke, baina txipak zoritxarrez ez. Hori da. Hor da, panorama eta da jartzen, amaz geizto bat. Bai, hori da. Bueno, ikusiko dugu, esaten da ben, noraino bustitzen dian, nik ez dut uste, bentsat zurrak izango dira pentsatzen dut, baina ikusiko dugu, aste honetan, San Francisco antolatzen dan Games Developer konferentzeko GDC azokan parte hartuko dau Asa Sharmak, eta Elisen inguruan mintzatuko omen dau. Eta ikusiko dugu, aste honetan, datoren astean ja eukiko dugu zerbait, pentsatzen dut, komentatzeko baita Xboxi buruz. Igual beste logo bat, baina ez dugu ikusten, baina ez elik, bai. Bai, eske logo bat, bale. Baina bai, a ver, sosetan badabiz, ikusten da, hemen movimentuak fuerte ibiliko diela, eta ber, ikustia baitza asasarma honek ze plan daukan benetan. Bai, zurrumurruek, aspalditzik entzuten gabiz, gero, igual dekezela modelo pilloa eta ideia pilloa esku hartien, baina komente gendu, hori ze, kontsola PC hibirridu hau, antzadanez, nahiko premiumen, nahiko garestize izango zala. Karo, hau dana, krisisen zer entzuten hasi aurretik. Horben, oinia, zerratorren amen, 2.000 euroko katxarro bat, hauskalo, oza. Karo, ez que... Bai. Hori saltzi, ostras. Komentatzen ginoan, Gameron txiko txatian, Telegramian komentatzen zan, azte honetan, bai. Normalizatzen hasi biaga 2.000 euroko ordenadoriak bai ala bai. Ez que ez dakit. Baina hori da, bigarren eskuko merkatura jotzen dozu, ero momentu honetan asuntuak itxura eskasa dauka, honetan. Jo, ez que nik gana garo estarrik zau, justo komentan genduna, ez tala bier, inungo monstruorik bideo joko ez gozatzeko, eta nik espero dut, jentiek horra jotie, bai, garatzaileek, jokuek, gizabo optimizatute, edo metxete rekurtso, baliabide gitxia bera bilitze, oinartien aizen da purruet, karta blanka, eta venga, utzi, ogeta mabi, ez dakizen bat, rama, biltegiratzi besti, hartu bihar duzuen beste, oinia asunto negaz apurruet hori egon gortzen da. Baina aldi berien be, ikustot,
jentiek erostak izau eskartzen da bela, gaiu txikizek eraman garrizek ibriduak, Switchen modukoak, Steam Deckan modukoak. Eske kontutan euki, aurten irtengo dala GTA 6. Ja. Eta se jolastu da, horitze bakarrik. Ez nik ere zepezian ez dute aterako eta ziratik. Hori gisa. Ez, esatu dutena, joder, hostia. Bai, olako monstruo bat irtetzen danean, eta inor iztoskunean mobitzen, baina daukanean atzetik alako jende pilea, bai, orduan hasiko die kontsolak saltzen, berriz. GTA kontsoletan aterako da, así que epokarik onena orten igual izango da kontsola aterosteko, Ze, claro, zeuratu daukiko zu PlayStation bostean edo Xbox Seriesan más o menos ondo jungo dala GTA 6, gaina Rockstarrek normalean jolasak errendimendu ondo ateratzen ditu. Bai. A ver, etarabia dau kontsolan. Se kontsola etarako etarabia dau lehengo. PlayStation eta Xbox Series. Hori da. Ba, ez da Switcherako, Ez, baina hortarako bai optimizatuta gombiako da, hori bai ala bai. Ba, zuek esaten dozuena. Igual, ointopau eskero lakoren bat presionean, pum, hartu, eta gero aurrera nahi dozula saltzia, auskalo, gainera hori PlayStationek, esklusiboen kontua badator, bai, komentatuko dugu, baina horrekin, ez dakit. Soratu inda merkatua, da azkenean pasatuko dugu Steam Machine bat erostetik, PlayStation bat erostera. Kurizo da, orden, Microsoftena kontuatzen mazate, ez dezango igual astero, baina 2 astero 3 astetik behin albiste bat dakarkiu Microsoftena, eta albiste bakoitza da ekstremo batean kokatzen da. Aurreko astean ematen zuen, bakizu zen kasik ezi amaiera zatorrela, Phil Spencer kaleratu izanik, eta gaur, derrepente, konsola berri bat aidiela, gaina aspirazio handia uzka, PC bat konsolakin juntatzea, landarak izan duena gaina bere garaian esan da, igual, esklusiboa izango zela, esan dut, potentzialdetik eta erabiltzaile guztientzat, publiko horrokorrantzat izango ez dena. Ez da egitu benetan, sinisten hasi behar daiz, adimen artifizialare erabiltzen dutela, komunikazio arlorako, ez dut ulertzen zein dan estrategia, astero. Ez da egit, baina nik uste komeni jakuela momentuan, egotia denbora guztian, jendia pixka pendiente, ze bestela emoten dago hori, akabo enbia sala, Xbox, ja, bukatu da, engeratzen die Nintendo eta PlayStation, eta listo. Eta honek azkenean astero gabi zerbait berria egiten, zerbait gertatzen ari da, eta hori jendiak ikusten da genean, pixka den txugauta mantentzen da. Bai, hori izan. Neio pentazia horti doia zela tiruak, segia da bari. Erakusteko logo bat, olako esfortzua egitea, botatia mezu bat eta logo bat, eta albiste bat egitea, ostia, zetan zabiz, ez? Bai, abarjede. Sarata egiten. Abarjedezean zerbait minimo atera ikusten duten ulertu zaun nondi ikusten. Bai. Bai, bentsete argizati, ez, bale. Kontsola PC horro da, baina kontsoli da benetan edo bestiriparik. Da horrena gaiu txikitxua da listo, ez? Hori guzu eta jakitzi. Alan dabe, orokorrin ordenagailuko erabiltza digiontzat nik uste berri hona dela, justo GTA moduko kasu haitxik, ez? Oin Rockstar da biela hor, lehenengo kontsolatako bertxina, gero PC-koa, ja Microsoft Xbox hor sartunde, ordenagailuen lurraldien guzti sartunde, pentsen aiot, urrengo kasu baten, ez, GTA edo Red Dead edo danalako baten, PC-erako bertxino ikusko gondula, zikera batetik. Normalen hori dala, honekaz. Nizalantzazko iten dut lander horrekin, Ikusita ze ondo atera zaien aurrekoetan lehenengo kontsolan atera eta 2 urtera PC-ko bertzioa atera eta jendeak kontsolan daukena berriz PC-an erostea. Ja, baina Xbox dekia, Xboxek dirudeko, igual, atara mesedez azikeratik, akordio batera altzen gara, da PlayStation atara azkero Xboxen atara bari, kakabo, baina ez da igual esklusioke atera konsola horretarako nahiz eta PC-an antzeko aiz, ez dakit. Horrun ez da pedo. Ez dakit. Karo, a ver, zenba mugatzen da ben, ero Windowsera mugatzen baldin badabe, karo, orduan PC-ko jokalarik gehiene jolasteko zeben alata ben, hori begisa da. Ez dakit. Ikusko. Gero pentsatu, Lander, GTA berak diru gehiago irabazi dezakela jolas batek, Xbox konsolak guztiak baino, Bai. Guztiz, baina, azken saltzeko kontsola bizuzu, bai. Eta egize da, azken, urte luzietan PlayStationek Xbox janda bela guztiz, baina alan dabe, atzien Microsoft dau, da orduen, nik uste beti bilatuko da bela babes hori, batez be. Muskulu da hor. Bai.
Bueno, bakizu, Tasiok esan duen bezala txatian, Xbox Master Race, eta ikusiko dugu, haize. Bai. Oneri guztiz lotute, hamen gabiz izaten, ez? Bueno, oin PC-erako joko giza autorko dire oneri esker, edo laguntzak egongo dire. Igual ez da kasue, igual ez teko zetan paseu, ez? Ze beste albistera goaz, eta beste albiste hau, igual oneri lotute egon leke, igual ez, baina bueno. Ze PlayStationek modu batien, ordenagailu eri, PC-eri, agur esango dutxo. Ondino ez da guztiz ofizialki baiztatute, igual ez dugu inoz ikusko lan baiztatute, baina Jason Schreier, kasetarizek, bat aipatu dugu bertan, Bloomberg edabideen ibiltzen da, orokorrien bideojoko munduko sekretu danak argitzen, eta bingoan, ja aurreratu dozkune gaitzik, eurokoan aipatu genduen apurtxu eganetik, baina PlayStationek jokalari bakarrantzako bideojokuen ordenagaietorako portak alboratzeko erabakizea hartuko eban. Apurbetatxera joan da, 2020 zen, 2020 urtien hasi ziren, estrategia honegaz, lehenengo Horizon Zero Dawn jokuegaz, hor gogoratzet zalantzasko gote zirela, ostras, hau ze joku aspaseko da, zentzu ikarko da PC-era, igual kasu bakarra izango da, edo tanalakoa. Eta azkenien, ordutik ona jauzi handize monda bez, God of War, Rabiatzi edo laugarren esengo zela, Gehi Ragnarok, Marvelen Spider-Manak, igual horre dizela horan apurubet. Eta pixkat, bakatu delander, baina pixkat, ondo irtetze jakuen, seguro. Ez que ni dauzkat joku pila bat jola irten dienak PlayStationeko portal PC-era, ez ditxotena jolazte isa inoiz. Ez da jolazte duten baten motora indi, dauzkatela erositza, nukelako begiz jota, eta venga, hau bai, eta familixakoan bedako guanatuta, eta beste batzuk badauke beste batzuk. Ez dakit, esango neuke ia dana dauzkagula, erositza, berriz, eta ez dira jokuak ibiltzen ganak, joder, benetan, bai, tio, benetan ez da benai hori egitea, joder, ez da benai saltzerik. Ez da, esklusibotasunak eta kontsola saltziak horren beste mongotze? Aurrekoan aipatu nuen. Hori eukiko da baloratuta, baina bai. Aurrekoan aipatu nuen bezala, PC-ko zenbat jokalari ibilianak God of War, Death Stranding edo hauetan, horietatik zenbatek erosiko zuten, PC-na ez bazan, PlayStationa jola sortan ibiltzeko. Nik ez nagoen seguru. Ulertzen dut, nahi izatea PlayStationa aura hori matea, esklusiua, eta zea. Baina zenbaki puruetara juten magera, ez dakit hau positiboa da, Sony nintzat, ekonomikoki izatete. Ekonomikoki positiboa da, o negatiboa da. Esan beharko da nuke, nik esan nuke negatiboa dela. Hau da, jende gehiago galduko dula, irabazi baino PlayStation esklusibo iteatik. Hortaz, ez dut ulertzen. Eta garbi izango PC-en gauden nentzat putada bada, porque jolasonak dauzka PlayStationek, eta naiz eta bi urte berandu etorri, disfrutatzeko aukera deneukan. Eta oin badirudi, honen arabera, ez degula izango. Orduan. Apurruta saldut, Sony testunguri emoti garren apurtxu bet, erabakize parri dinogu ez da ofizialki iragarri Sonytik. Schreierak dino, enpresari lotutako iturrizin aldetik jaso da bela informazio hau, eta lehen galderak be izendatzen deuz. Saros, Marvel's Wolverine, hau da, otxokumen bideojokue, eta Ghost of Yotei, ez dire ordenagailuetan kalderatuko, neia argita garbi dino, ez dizela helduko. Yotei, antzadanez, Tsusiman jarraipena, garatzen hasi ziren, portori prestetan ibili ziren, baina ja kanpora joan da. Zergati zebera, hor, ontxegabili gala horren inguruen ez, hausnartzen, ez da bape zargize, baina kasetarizien iturrizek hainbat arrazoi aipatzen da bez. Alde batetik, dinoie, PlayStationen hainbat bideojokuk ez da bezala salmenta honak lortu ordenagailuen. Lehen jokuek badakigu, edo bentset PlayStationetik hori helarazi dozkuen, arrakastatxok izan zirela. Baina hartutako bideonek, ez, igual jokubet PlayStation bostien estrene, eta hortik urte betea, 2 urtetara, PC-era heltzienak, bideonek jokalarizek nastu ahal izen da bezala aipatzen da artikuluen. Eta horretaz aparte, izan behar da, lan, ja apurretaztuko gu, baina egon zirela hor lioak eta eztabaidak PlayStation Network derrigortzien asuntoagaz, erabiltzaientzat
derrigorra izan PlayStation jokuetan ibiltzeko ordenagailuen, PlayStation Network erabiltzaile ukitzie, eta honek arazo handi bat ekartzen eban, zala herrialdekako mugana. Herrialde batzutan ezin leike sortu PlayStation Network erabiltzaile, eta orduen horrek ordenagailuko bertsioetan jokatu barik geratu ziren epe batez, gero atxerain bien azkenien, eta egoerie normalizatu izan. Honen arire, salmentan honen arire, nik hemen, uste dut apurret izango dela esekutiboan kontu, pentsiko biela salmentak izango zirela kristonak eta dana super ondo joango zala, baina kontuten hartu bidean, kontu. Ze, adibidez, igual, PlayStation entzat jokurik arrakastatzen edo ezagunena dana, Spider-Man. Bigarren Spider-Man ze pase da ordenagailuen, alde batetik, heldu da urtebete berandu hau, PlayStation 5ko bertsioak kaleratu, baina urtebete berandu hau, baina PlayStation 5ko bertsio horrek espazen iritsi onak jaso, egitzeta zikeran ondo saldu bala, Spider-Man da, eta orduan jenti topera doa arosten, baina erabiltzaileek oso hotz geratu ziren. Claro, horrek urtebete kaleratuko dan beste por bat entzat, azkenien kolpe gogorra da, ze jenti badaki jaztala horren ona, eta igual erosko dabe, baina erosko dabe, berapenakaz, edo denporie pase hostien, ze hori da bigarren arazo nagusi ze. Estrenan izan dira jokuek urtebete, bi urte berandu hau, baina presio berien, ez dagoen merketute, ez diragoen merketute. 60 eurotan, 60 eurotan, eltzen izan dira, PlayStation 5ko, urtebete dekien port honek. Eta, Spider-Man 2 kasu da, beste batxuna bebai, baina justo negaz nahiko nabarmena izan da, ze port eskasa indaben orokorrien. Rendimendu arazoak, krasak, bugek, ez dabe, ez direldu maila, gitzineko maila batera, eta orduen, seguru nao, exekutiboak espero biela, Spider-Man 2 kasuen, hau izango da pezen beste bombaso bat, pilloa salduko deu, eta erun bila hor, reality check bat, kolpe bat jaso biela, desan berra, estras. Igual, estrategia hau esto espero gendun moduen, eta igual, estozkoen merezi, ze, bigarren arrazoia izango zen, kontsolien, PlayStation kontsolien markie kaltetzeko beldurre gondala ejekutiboan artien. Azken finean PlayStation 5-aren edo ondorengo gailuen, PlayStation 6 eta bestelako gailuen, salmentei eragiteko zalantza zabalduz. Hori ulertu nahik, nire kasu hori zen, justaritze dino, jente asko ez da bela mongo saltoa, niri asko guztia dez PlayStationeko esklusiboak, orduen igual bai jauziko nintzen, seguro nik ez, baina aukera bat egon lehike, kontsoli erostekoa, PC-en espada izen heltzen jokuek, ez? Orduen, horren arire hartuko biela erabaki hau. Ez dakit azkenin iturrizek hori badin oie, ez tekila informazio zehatza, ezin da bela argita garbi esan, baina, momentuz hone dira burbet, teorizek edo hipotesisek. A ber, adibiz, Spider-Manen kasua jarrita. PC-en ez dizu ondo funtzionatu, monopale. Baina, PC-en ateratzen zuen bertzioa ez da jolasaren hasierako garapen prozesua kostatu zaizu nahin beste. Port bat eitea, 10 bat kostatuko zaizu jolas egitearen asko jota, Hortaz, jolas amortizatu baldin badezu konsolan bertan, PC-en portatzen da aterata, irabazi zuzena gehizea irabazten. Hortaz, hori izdet oso ondo ulertzen. Jende bat egon daitekela Landerzuk zen duzun bezala, igual konsola erosi zezakela, ez dut esaten horretik zero ez dagoela. Baina gehienak ez luketela erosiko esango nuke. Hau gogoratzen di pixa bere garaien pirateoak izaten zan bezala, ez? Jendea pirate iten du, eta pentsatu horrezu baitaren, jende askok zure jolazen inoiz ez zula erosiko eta etzala ibiliko, ez bazun pirateatu. Eta etorkizuneko kontsumitzaile potentziala diala. Nik ez da bat lotzarek izateko, gaztean itzenean eta diruk ez naukenean, pirateatzen nun, pila bat, eta gero hortik fana egin izan bat jolasena, eta gaur egun erosite ditut. Ez daukat arazoi. Bueno, a ver, es que nik Skyrim jolastu nahan pirata, adibidez, venga, pillo zure bezala, esan duzun bezala. Nik Skyrim pirata tope, eta gero dauzkat berseño guztia, barenak, erositza. Orduan, eta seguramente espanitan animaule lengua, PlayStationek lortu ezakezuna da PC-ko jendea, beira, jolas batzuk kartzen dituzu, jendea irakusten dizkiotzu, eta erakusten dizu PlayStationeko ekosistema, Landerzuk izan zuena PlayStationeko jolas katalogo hori, nahiko diferentea dana bai Xbox eta Nintendo eta PC-tik. Bazatea beira, gure katalogoa más o menos jolas estilo honetakoa dira. Normalean pixat helduentzako jolasak
dira esan dezakegu. Igual etorkizuna PlayStation 6 atatzen dutena, eta ikusita gainera PC-an da on mierdakin datorrenakin, ba igual jendea planteatu zake, begira, PlayStationera pasatzen naiz. Egia da baita ere, oinartzen duten erabakiake hori bultzatu zakela, PC-ko jendeak esatea PlayStation 6ra pasatzen naiz. Nik gehiago hortik ikusten dut. Esatea, PC berri bat erosi berrean, PS6a, auskal honi izaterako dan baina, pasatuko naiz. Ja, igual, pasetan zanado bilurra dena da kontrakoa, ezta? PlayStationeko jokalarizek esatea, ordenagailuen dekoguz, nahitezen esklusibo honedanak, gehi beste pilo bat, eta ganera, oin modan da ordenagailun jokatziena, injera hartzen dabil, eta eurreko albiztia sortute, Xbox B, saltza horretan sartuko da, hau da, PlayStationeko joku batzuk, Xbox gailu baten jokatzeko gai izango gara. Igual PlayStationek ez da benin gure izen, edo ez da benin PCV zein horretan, ez da? Orduan, igual bilur hori ukidabe gehizen bat, jentie, erabiltzaile zuzena galtzeko esango dugu. Besti bezuzena dire ez, baina kontsolan gazteko dabenak, zerbitzutan gazteko dabenak, onlineen, PlayStation Networken, horredanak galtzeko beldurre ukidabe igual. Eta, batez bede, bakigu ejekutiboan kontu dela, hau ez dela kanorazko nabakiz izango dugu. Baina, hori gehiago altela haitxu edo beste modu bat ere ikusten dutela. Honegitan ari lotute, izan biara PlayStation ez dela guztiz aldenduko PC-en ekosistema honetatik. Ze, oinartien, lehen aipatu dugu joku batzuk, baiatan ekizten dira jokalari bakarrantzakoak. Online jokuek bai jarraitxiko deuz kaleratzen PlayStationek. Zehazki, Striderrek aipatzen deuz, adibidez, Marathon, jastren dela, edo etorkizuneko Marvel Tokon, balako zerbitzuerako bideojokuek, ez? Honek ordenagailuetara edo beste kontsola batzutara eramaten jarraitzuko omen dabe. Hordeko adibiderik onena Helldivers 2 dela, Xboxera beldu dela azken finean, ez? Eta horre ikusten dugu oso ondo funtzionatziela. Igual markientzat ez dela horren garrantzitsua, azkenien Helldivers duzu lotzen edo Marathon edo Marvel Tokon edo honek duzu lotzen zuzenien PlayStation-egaz. Horren eurentzako ez da izin horren besteko arazoa, eta karo kasu honetan bai, zerbitzuerako joku da, DLC da, eduki gehiagarrizek, pasiek, bestie, hor diruzarrera importantik edekiez. Orduan, hor hartu dabe, erabakieri, jokalari bakarrako afuera, eta honek... Nere zalantza da, Helldivers pian kasuan, garatzaileaz izanik Sonyren estudioat bera, PC-an ateratzen dunean Sonic dirur bat irabazten du? Argitaletxe PlayStation da. Argitaletxe bat bai. Helldiversena exageratu izan da PC-en, eta hortik zeurazki konsola, baina diru gehiago aterako zuen. Helldivers biakin, hortaz, ulertzen dut jolas haue mantentzea, baina bakigu zerbitzuerako multiplayer jolasak, ezken aldean, PlayStationi, eta ezkiola ondo ateratzen. Concord gogoraztea besterik ez da falta. Hortaz, Helldivers ondo atera zaizu, oso ondo, eta zenbat gehiago. Hori bai. Azkenien, Marvelenak hori ikusko dugu, ejekutu mentza zer dan, ze ejekutu bat dino Marvel da horren saldu bideoz milioiek, eta ez da borraka joku bet, oso ondo egon leke, baina ez da horren publiko zabal bat nitxosko joku da azken fine. Orduen hori ikusin bierko da. Eta gero azkenengo kasu da, justo, horra ipatu duzun aritz, beste estudio batzuk garatu niko jokue, baina PlayStation argitaletxe izenik kaleratzen dizenak, eta horrek ulertzen dugu, bai jarraitzuko da bela PC-era heltzen. Dibidez, martxoan 19 honetan, ikusko dugu Death Stranding 2, eta oindala aste batzuk iragarri bien Kena, Scars of Cosmora, kasu honetan enberlabena dela bideojokue, baina PlayStationek babesten deu edo argitaratzen deu. Eta horrek bai helduko ziren PC-era edo beste kontsola batzuetara. Orduan, esango dutxo da azkenien, bai jarraitzuko dugule PlayStationeko jokuek ikusten ordenagailuen, baina hori, asterisko handi horregaz, ez? Hori edia esklusitate temporala pagatu diona PlayStationek, ez? Death Stranding, Kena eta hauek, ez? Eurek argitaratzen dabe ordenagailuen, Bai. Orduan hor alako akordio txubet dago, esango dugu. Eta, suposatxo garapena bera, apurruet finantzatuko biela horren aldetik, Ez dela bakarrik port edo marketing kontuek. Horre PlayStationen laguntza antibet jasoko bien bai Kojimak, bai enberrek. Ez da egit, bentsat jokuena beti izaten dut, ez? Ni posten naiz jolas bat ateratzen dean plataforma
ahalik eta gehienetan, porque jokalari ahalik eta gehienek disfrutatu zakete. Baina, leheno PC-a, esan dauna, izugarri garestetzen ari da. Konsolak ere gaztituko dira, inek ez zala espero libratuko dianik. PlayStation berera mugatzen. Nintendo inoiz ez da mugitzen. Itxia da Nintendo eta punto. Xboxa ez dakigula oso ondo egiten ari da. Ez dakit. Berriz lehenoko garaietara, non jolas bat, más o menos nahi bazen katalogo zal bat izan, konsola guztiak izan bertzen juzenak, gehi PC-a. Bai, emoteman esklusibotasunen kontutik ja urten ginela por fin, ez? Eta kontrakoa, bueltan gatoz, da inoiz baino jergeiz jaugaz. Dirik ez toperi motez dez, baina etxot PlayStationen jokuen oso salia izen naz, da naz. Egize da, geizen espero nebazanak edo, esango dugu, zindizinak emule, gaur egun, heldu dizela gitxe gora bera, Uncharted, Last of Us, God of War, baina penimot ez tepetxetik torkizun baten ez duguzela ikusko. Aran dabe, bai izan bier da, Schreierren iturri honek, aipatzen dugu, estrategia aldaketak ez da bela behin betikoa izen bier, industria, bideojoku industria inoz baino aldakorrago edala, eta multiplataforma egitura horretara itzultzie beti dela aukera bat, orduen, ikusko dugu. Momentu zulan geratzen da, baina PlayStationek segurunik ez dagoen hartuko, ez dago esango, ez ja PC-erako ez da jokurik, hori ez da baipatuko inoz, baina momentuz, zain eukiko duzko ebentzetzeko jokalezeri. A ber. Bentsat ez, gauza batzuk bai beste batzuk ez, xaxatzen baldin badabiz, ez? Ez eukitzeko jokalarik galera hori, eta bestela esaten den bezala norbaitek, Bloodborne, ez dakit. Egunen batian ikusten dugun, ez? Bloodborne bat PC-en. Bueno, hori emuleta. Eta jendeare PlayStation uste zai da hola. Remasterrana, baina... Bai, ez que hori, holako erabakitze dire, Demon Soulsek adibidez, seguru nau, horra gaien pila salduko gala, azkenien Souls-liken jarratzaile pila pezen dau, eta hori eserun izena, ez da horretzen adibidez. Ja. Bai. Gainera, Demon Souls ez da konsola salduko izu jolasa. Ez. Da holan iragarri zan, PlayStation 5 iragarpenagaz batera ikusi genuen remake. Eta, bale, a ber, Elden Ringek izugarrizko ingerra hartuan eta hori zedana, baina ez da holako gauza bat, orduan. Eta gainera emulatu lehiko oso ondo PlayStation 3-kua, ez? Ez da berdina, baina, karo, hori eukitza, erostia konsola berri xabe, ez da kontu. Bai. Bueno, albiste triste honetatik, nire ustezanatik, pozgarri batera pasatuko gea, ze euskarazko beste jolas batekin gatoz, euskaraz aterako danakin, ze aste honetan jakin dugu Naughty Noms izeneko bideojokoa euskaraz aterako dula, berau garatzaile katalanaek Sandcastle Studiok aterako dute, eta hasieratik eta ofizialki, hori dana askotan garrantzitsua, euskaraz iritsiko zaigu. Naughty Noms zertaz dijoa, balako party jolas bat bezalakoa da, baina borroketan oinarritua, oso divertigarria dena, eta gainera, hauek party jolas hau bezala, multiplayerra da, bai lokalki zein onlinean jolatu ez daitekena. Partida oso dinamikoak izango ditugu eta divertigarria party jolas hauek izaten dian bezala. Eta gainera, 20 mapa, baino gehiagotan ibiltzeko aukera izango du hasieratik bentsat gero ikusi beharko du DLC-ak edo atertze dituzten gehiekin, baina titulutik atera dezakezuten bezala, Noms horrekin, ipotxekin jardungo gera borrokan, hasieraten borrokak dira, objektuak jaurtitzen, bulkadak saiesten, eta pentsatzen mapak ere kalte eginteko tokiak izango ditula, eta horiek ere saiesten ibiliko gehala. Eta naiz eta jolas hauetakoak neko eroak izan hasiera batetan, borroka neko, nola esan nuke, oso akzio asko, gero pixkat aldatuko da partidaren etorria, ze bertan bat indartzaile eta kartak izango baititugu, gure ezaugarriak borrokakoak aldatuko izkigutenak. Kartei daukionez behintzat, 100 karta baino gehiago bilduko ditu, beraz, nik esango nuke, olako jolas party borrokako hauetan lehenengo aldia dela ikusten dutena karten
parte hori izartzen dutela. Azken alden gainera kartan jolasak modan jartzen nahi dira, bezala behiratu Slide Spire da, ez? Oen dela gutxi dizkar estrenetuena. Izugarrizko exitua izaten nahi dana. Ez da genero berdina, baina, bueno, kartetan oinarritzen dena. Eta, bueno, jolas tipiko hauek izaten dira bezala pista isometrikoan oinarrituko da. Erabatean lau jokalarikin guztion kontra ibiltzeko aukera izango du, baina baita ere taldeka moduko borrokak ere izango ditugu. Esan dugu, jolasak borroketan oinarritzen dela gehien bat, baina ez da esklusiboki borroketan izango, esan dutenez Sandcastle Studioseko garatzaileek, alako beste joku mota bat izango dute, ingelesez ezaguna bezala prop hunt, izango litzateke alako mozorroa jantzi eta ulertzeko errez, harrapaketan bezala jolastea, baina zu normalean estenatokiko objektu batez marrazten ez barkatu. Bihurtu edo mozorrotu itxesan. Mozorrotzen zera, eta hortazen bide dutena zu aurkitu behar zaituzte. Hori izan da, protagonista hauek itxura aldatzeko ere aukera izango dugu, beraz kustomizazio parte hori izango dugu, azken aldian jolasetan ere nahiko ohikoa dena. Eta gainera, bastante kombinazio izango ditugu, Sandcastle Studiosek esan digutenez 5.000 kombinazio pase izango ditugu, beraz, estektikoki pertsonea zuen gogora pertsonalizatzeko aukera izango dizute. Eta, bueno, esan dugu, garatzaileak katalana dira, eta perez hasiera batean, ez zegoen pentsatuta jolasa euskazatako zala, baina eskerrak eman behar dizkio gure partetik, Iker Bilegazi, ze bera izan baita, hizkuntza euskarara itzultzea, lokalizatzeaz arduratu dena. Lokalizazio bastante historio polita dauka, atzetik, ze, Iker Bilegaz 2008ko Bilboko Big Azokara gerturatu zen, eta bertan, Naughty Gnomeseko erakuslei hori juntzan, eta bertan, jolasa ikusi zuen. Eta Sandcastleko garatzaileek komentatu ziren, edo txantxa egin ziren, katalanez bai, baina euskaraz ez, esan ez bezala. Eta, bueno, hortik zeurazki itzeiten hasiko zian, eta horrek erakarri du jolasa euskaraz ofizialki ateratzera. Horrez esan nahi du ofizialki ateratzea, eusen momentutan menura juntzaitezketela jolasean, eta opzioetara jun, eta bertan hizkuntza aldatzeko tokian, euskera aukeratu halko duzutela. Bai, eta ez dakozula instalatu beharrik gauza bat kanpotik, edo ez, azkenean, nakikeria emangotzun edo zer gauza egin barik, ja zuzenean euskaraz dakozula joko, hori handia da, askorentzat. Bai, zantzari parik ez. Eta beti dagoela ondo ikutsi estimen bertan, bilatzerakoan jokuek euskeraz, ez, filtro horregaz aurkitzekoa, azkenien, kesto laguntzia jendintzat, atorren Microsoft eta UWP formatuen kaleratzen badagoen, euskaraz egongo zan segiduen, ezingo bagenun eraldatu dinot. Orduan alako guztarako, beti garrantzitsue jokuek ofizialki euskaraz egotie. Bera Naughty Gnomes oso ondo da, bilinaz jolasten apurbete asteburuen eta egiz izan itxel dau. Dalako, aritzen azalpenetatik aparte, Power Stone edo Tom eta Jerryn Fists of Fury estiloko borroka joku esango dugu. Ikuspegi isometrikoan bakoitzak bere ipotxak gidatzen dugu, eta gizien batibiliko gara bestiri gauza jortitzen, kokalekutan hartun, bardintxo, pertsikoak, autoak, edo zer batzutan ganera egotzeko aukeri daue bai apurbete gidatzeko, da bizkorra biltzeko. Eta ronda bat, edo partida bat bukatzerakoan, dekogu, ustot, lehenko hautatzen dabela galtzen debenak, karta bat hautatzeko aukeri deko, ez? Rollo, roguelike kutsu hartun da purtsu bet, alako indartzaile bat aukeratzen dugu, eta adibidez basileke bulkadak olako teleportatze modukoak izetie, edo objektu be jaurtitzerakoan estanda itxie edo zue sortxie, olako guzak ez, doaz, aldatzen. Azkenien, partidak lehenengo nahiko simple hasten dire, baina rondak aurrera doazen einien, gero ez da guzak izan ikusten gabiz, gero ez da botere gizau dauz, eta dana eraldatzen doa. Eta egiz izan, premisie oso ondo dago, holan, partida bizkor divertigarri batzuk bototeko, eta festa kutsu horregaz, ondo pasetako,
oso gomendagarri ze. Uste dut ez dugula aipatu, baina momentuz PC-erako baino ez da estrene, ia kontsolatan ikusten dugu, zen ikusten ondo funtzioneko bala, baina Steam plataforman topeko dugu Naughty Gnomes. Bai, behira, Lander esan nuke, genero honetako lako parti borrokana lehengo jolasa dela, ez? Bai, egongo da... Pumel partita hauek badauzkagu, baina... Ja, euskeraz bai. Azkenien, bueno, badauz, keiz hau Smash Bros. Estilokoak esango dugu ez, igual badekila kutsu hori, baina bai, Naughty Gnomes bereztu esentzu horretan. Oso ondo, eta esan dugu bezala, ikarbidea gure partetik eskarrak, egindako lanagatik eta gainera ofizialki sartzeko aukera lortzeagatik. Hori da. Nahi badezue, albiste laburretara goaz, ez zizela horren laburre, kasu honetan, badeko guzamen albiste potente batzuk, eta lehenengoa Ubisofteri lotutekoa da, ze eurrekoan, apurbet Assassin's Creed sagien etorkizunari buruz bertan ibiltziren, Jan Gedon sagako edukizin ardura duenen partetik. Eta bertan, aspalditxik ezagutzen genduen, ez, pentset salien artien, zurrumurrek zabaldu hostien ezagutzen genduen, Assassin's Creed laun berregitien, Black Flag maitatuen berregitien, estatu dabe lan egitzen da bizela, ez, ikusko dugule. Black Flag Precinct, bersinkronizatute, deitzen da. Eta ez dugu ikusi gameplayrik, ez dugu ikusi irudirik, baina lehenengo arte kontzeptuala itxi dozku, ez. Sagako jokurin maitatuena da, egiz da, azken urtiotan Assassin's Creed apurbet gainberan ibila lau, ez bere joku honak, beste batzuk ez horren honak. Baina, apurrute berpisteko eta jerra moteko frankizi potente honiri, aukeratu dabe Black Flag, eta holan berregite potente bat ikusko dugu euren aldetik. Ez da joku bakara izango sagakoa, beste hainbat pertsetan dabiz, batzuk ezagutzen gendu zen, igual eskin dunuki horren beste daturik. Eta adibidez dekogu hor, 2008 ezagutu genduen Codename Hex jokuen, informazioa portzuek izan monduzkue, ilunagoa eta narratiban ardaztunikoa izango omen da. Eta ez da guztiz baiztatute, baina entzun dugune gaitzik 16. mendien girotuko da, zehazki Germaniako Erromatar Imperio Santuen inguruko sorgin eizak hartuko deus ardatz, horren ingurukoen hortik hartzen dugu ez, ilunago izango dela jokue. Tamales ondino kosteko datarik, ez plataformarik, nik uste dut, nahiko premisa interesgarrizea dela haze baterako, eta bentsete gogotxu hau ikusteko ez, iaz lan datorren. Hortaz aparte, dekogu Invictus izeneko beste Assassin's Creed bat, izango dela multijokalare izan girotuko dana, Assassin's Creed Jade B dabil hortik, aspalditzik entzuten dugune, baina oinoko ez dakigune apenas ezebez, Netflix egaz, irudi errealeko telesaie prestetan dabiz, jokuentxako aukera kooperatiboak, ikusten dugu moduen, Ubisoftek plan asko dekoz, sagientzat, ez dugu moten epe motxera ikusko dugunik, edo igual egongo da bat ematorre eskuartindekina da sustekoan kaleratzen dabena, baina adibidez, bain dabena da, kaleratuta dauzen jokuentzako, eguneratzik atara. Assassin's Creed Unityn, PlayStation 5-erako eta Xbox Seriesetarako adabaki bet kaleratu dabe. Joku oso zagune bere gara izen eukibasan errendimendu arazo gaitxik, akatsa gaitxik eta bar. Eta honetan, gaur egungo kontsolatan, adibidez, 60 FPS-eko tasan jokatzi albidetzen deu adabaki honek, ongi torri ze saliontzat, eta ikusko dugu zelan jartzen daben Assassin's Creed sagiek eta Ubisoftek, batez behar aipatu genduen berregiturak eta edo, enpresin aldaketa handi horren hostien. Lander, harritu nahu Black Flag maitatua da, ze nik esan nuke, más o menos ez ibili ez naiz guztietan egin, más o menos Assassin's Creedak ikusi izan dituztela batzut azirakotan ibili nintzen, gerokoetan ikusi izan ditut edo batzutan ibili izan naiz, Origin edo Odyssey ibili izan naiz, Black Flag ez dut ezer gogoratzen. Hau da piratana. Hori bakit, baina maitatua... Bai, nik izango nek esagako topan dagoela lehenko postuen. Ostra. Hori ez dakit, nik neba jolastu, ze irua ez neban tregau. Eta orduraino danetan ibilitzen nenguan, dana paseuta uste da gainera. Eta bai, justu neba jolastu, baina gauza honek entzun nituen bai. Laugarrena oso ondo da horreko horrein, bat ez piratan alde horretatik. Asensinoan partie be ondo da, baina bere alguni dekoz. Baina ontzizen kontue borrokak, zure tripulazioa osatzien mantentzi, hori dana nahiko ondo erunde dau.
Skull and Bones etzan saiakera bat pixkate hortik edo. Bai, hori da. Baina, karo, Skull and Bonesan erdi mutilokalari masibo esango dugu, hor gauza pio, gauza txartoen je. Lehenengo alaukoitza. Hori da. Baina Black Flag oso, a ber, ez da nire joku motie, baina Assassin's Creedien barruen oso ondo dago, esango neke. Osa que, suposatxot, remake honegaz probetako aukeriko desula. Da, bai, honenetako adima da, aprobatu barruko, desde logo. Venga, beste bateragoa, zoingoan Nintendo Indie Worlden laburpenera. Komente gendu moduen, aurkezpen txikizen bien joku independentiek aurkeztute. Eta bertan, hiru ekarritaz, hainbat joku egon ziren, baina hiru joku inguruko datue jaso gendu zen. Alde batetik, horrekoan aipatu genduen Dance Attackek kaleratzen datie jaso deu, ekainaren 17 zen estreneko da kasu honetan Switch kontsolan, baina baitze ordenagailuen eta beste kontsolatan bebai. Eta bertan egon ziren Undercoders Estudio Bartzelonarreko kidiek katalanez euren jokua aurkezten nazioartien, nahiko potente iruditzoten. Ez da lehenengo biderra pasetan dana, Nomadakoak be ustot nebagaz egon zirela Nintendoen aurkezpen ematen katalanez berbetan, baina oso politxe izan egiz izan Dance Attacken aurkezpena berez ikusti holan. Eta, ez badakizun zer da trenak Tony Hawkegaz edo Jet Set Radiogaz batzen da bezan jokuet. Trikimailuek, soramen piloa, olako Japonia zeharkatzen daben kampaina potentia, trengani ibiliko gara, baina baitze, trenai joko dugu ontzizetara, noriatara, soramena da nagusi, buruzagezen kontrako borrokak, oso txura politxedeko, demoa behi txela izen zen, eta justo ere ipatu dabe, Switch birako demoa estreneko dela. Orduen, kainaren 17 jasoko dugu, baina momentuz probetako aukeri dugu, bai. Jolaz aurreko nezan genuen, oso kuriosoa, hau da, ezkegintzen duena oso noedosoa. Itxuraz oso ondo dagoen da, oso polita irutzen zait, ez artistikoki egin da ona. Pero, igual lehenengoa ez da izango, baina nik uste katalana batzutan horri irazten digutela, dala arrotasun hori eta bere hizkuntzan aurkeztea. Eta ez diai edozen tokitan, Nintendoren aurkezpen baten nahi dira erakusten beraz. Batzutan inbiria pixaten mateit. Bai, zantzari parik. Beste joku pare bat beha ipatu dugu moduen pase ziren, bertatik. Garrantzitsuena segurunik azkenengoa ez izan, ze Blueprints, tala pasan urtien, PC-en, PS5 eta Xbox Seriesin estrenesan, puzzle joku berezize, Switch birako heldu da ustekabien. Orduen, ja isopera joan da bertatik erosteko aukeriko dugu. Ez batzun ezagutzen Blueprints jokuen, etxe bizitza bateko planoak eraldatzen ibiliko gara, egun bakotxien, gela misteretsu bet topetako helburuagaz, guk berranturatuko dugu etxie gelak ezarritze. Gela bakotxien erronka edo puzzle edo objektu desberdin bat egongo da, eta horregaz aurrera etxeko aukeriko dugu, beste gela batzuk lortuko duguz. Eta holan, misterizioak argitzie da helburu, oso iritziona batu bazen, igezko jokurik onenan artien kokatu zen behin da barriloen bat zerrendatan, orduen posteko hau zutxera altzie. Eta beste indie potente baten itxulerie be ikusi gendun, Indie World honetan, ze Hip Hop B estreneko da urten, udan helduko jaku, eta, ez pauzun ezagutzen da, justo indela hilabete batzuk, Gamerauntzi Elkartiek lehenengo jokue euskaratu eban, dalako eskalatxe eta festa joku oso berezitxuet, eta bigarren honek emoten dugu, lehenengoak etxe mantana hobetuko da bela, modalitate gehiago, pantalla gehiago, erronka gehiago gongo dizela bitxeko lagunekaz batera eskalatzen, eta oso etxurona dekola esan bierda, Orduen, barriro, Indie Worlden aurkezpen honek ikusi gura da zuzan, Gamerauntziako webunien topeko duzu ez, ze merezu dabe, indie potentik egon ziren, joku itxurosoak eta posteko ez izan, Nintendo aurkezpena. Justo, hemen utxen abili agurtzen Gamerauntzian itxirak eta, beste gai batzu dugu eskuartien, eta horrengo albiztie be horren ingurukoa da. Jaspero gendun, baina Wildlife Entertainment taldiek Highgarden zerbitzarizek, behin betiko itxiko da bezala aipatu dugu. Martxoaren 12 astion desagertuko da bideojokue betirako. Urtarrien estrenesan, PC, PlayStation 5 eta Xbox Series gaiuetan. Egitzea jokuek berak igual ez falabelako itxura berezik ukitzen, baina The Game Awardseko
ez azken iragarpen potenti izan zen, eta orduen, hype eta kritika, ez, aldi berien bizek, bi aldetatik, ugari jaso ebasan. Eta egiz da, estrainaldi nahiko interesgarri eukibala, aldi bereko 97.000 jokalari bildute ordenagailuen bakarrik, baina, zifrak askar batien jaitsi ziren, kanporatzik egon ziren estudizoan, eta, azkenen itxidozko albiztia, nok espero gendune, martxoren 12 desagertuko dela, baina azken gaurkotxe bat behitxidozkue, pertsonaia barri bategaz, abilizez zuaitzik apurretera aldatute, dalako gozatxo kenje, azken egun honetan jokue behin betiko ganoraz agurtzeko. Landerte, sartuko dela esaten deunean, ja, esan nahi du, gehiago ez dutela salduko, ez? Eta ezingo dela jolastu, bez? Dana online eta zerbitzarizek ez dauz, ez. Eta ordainpekoa zan edo debaldekoa? Ez, doakoa. Bale, ez que bestela zaten joan, eta jendeari zein dioten. Bueno, bizu, konkorde, hor diru beltezan, da... Bai. A ber, enegarren jolasa, haure erabatera zanko nuke Lander hero shooter bat dala, ez? Bai, igual... PvP gehiagolako ateratze, ez, extraction shooter moduko batzen, baina hero shooter bai. Zebako etxapere abiliziz eukitzen bazen, eta... Ez da egiten berrezti ala espabilatzen, eta jarraitzen dutela ateratzen, jakin da, ultrasaturatuta dagoen genero bat dala. Eta gero, zerbitzuen jokua batzuk egongo dira, eta batzuk mantenduko dira topian, baina nik uste do, jendiak asko eskatzen da bela gero eta gehiago, ez? Esperientza erdi labur bat, hasi bukatu eta zerbait txukuna ematen dutzuna, ez? Izan leike bakarka ero lagunekin, baina hori horrek nire ustez azken aldean hobeto funtzionatzen dau, ontariko joko erraldoia baino, azkenean horren beste eskaintza dago eta aukeratu egin behar da. Egiz egon honetan, igual estralizin horren estudiz handize, atzetik Tencent egon dela uste dute, baina, bueno, orduen karoaz, erabaki do premisa erakargarri zelek, ez estudiz askontzat, baina bakizu dela genero bat dirupillo aldabena, seguru nik ez da mogituko, baina dirupilla mogituko dabena, eta horren betira akartzen dugu. Baina, gehizien bat pase dana da, azken hori, The Game Awards eta neukibuen olako kriston bomboa, eta hilen da segiduen. Bestela beko bera paseko dako, baina hilako nengo kasu handirik, ez? Kasu honetan hori pasezan, orduen, tamalez bat ez begaratzaile gaitzik honegaz garatzen gara, baina beste bat guztiz desagartzen dana. Eta, bueno, nik uste dut, azkenengo albistetxu betetxeko badeko gule denpori, eta pasan hastien estrenesan bideojoku bat jarriko dugu, ez da, hemen igual zu kontroletan duzu gehiago, osake hau... Bueno, zuk probatu duzu, ni probatu dut pixkat. Ez. Vale, ni probatu dut pixkat, hau da Esoteric Ebb, ero Esoteric EBB, da azkenean computer RPG bat, ez? PC-ko RPG bat, eta Raw Fury argitaletxeak atera dau. Azkenean Landerrek egin dagoela artikulotxo bat, oso txukuna, eta, bueno, ibili naiz lagun batekin komentatzen, ze lagun batek hartu dau, nik demoan ibili nintzen, eta honek erosi dau, eta kiston egurra mondotza, azkenean Disco Elysiumen oso salia esan baita, eta hau da, Eneko Sánchez ebla liburu da espezializatua daukana, egian, eta, bueno, azkenean rolari buruz eta pilo badaki, ez? Azkenean, hau rol joko bada, nahiko gerturatzen dana, ez? Maiko rol jokora, eta azkenean milaka manual eta irakurri dituan batek apresiatzen badakizien joku bat, baina hori jakin bari kiston entretenigarri esan lehen joku bat. Azkenean Esoteric Ebb hau, proposatzen dau, Disco Elysium jolastu duzuenok, ikusiko duzu osantzeko dela, baina setting oso desberdina da. Azkenean erdiaroko mundu fantastiko bateko polizia baten papela jokatzen duzu, azkenean kleriko moduko bat za, eta krimen bat ikertzia tokatzen jatzu, baina oso trama sakon batekin, ez? Zure atributuak berba egiten dutzu, aholkuak emateko, azkenean zu dauko zure atributotan, ez? Indarra, karisma, inteligentzia, jakituria, azkenean D&D bost edizioko ezaugarri hori, ez? Dungeons and Dragons ero ziegaketaren zugeak jokukoa, ez? Eta ez da, adibidez, indarrak beti botatzen dut aukera violento bat, ez? Erabakitzeko. Karismak zerbait oportunista, inteligentziak zerbait oso arrazionala, eta zuzoi aukeratzen, baina, karo, zure atributuen arabera aukiko dituzu aukera gehiago edo gutxiago. Eta, bueno, badauka baita magia sistemak implementatuta, esan dugun bezala borroka sistema ziegaketaren zugenak,
Eta gero, narratiboki, Terry Pratchetten humoreko tono hori be asko dauka, ez? Gainera dauka oso grafikoki oso atal berezia dauka, eta asko da irakurtzea egia esan. Baina baita dauka, hori irakurketa oso entretenigarria, ez? Oso sakona, lore aldetik asko botatzen dutulako, baina dana da, txiste asko dauka girito pila bat, eta oso interesgarria da. Esaten daueneko, lau ordu baino gehiago jolaztu zintxola jarraian, eta hori, informazio asko, baina pioa guztau jakola, ez? Fakzio desberdin pilo bat, alderdi politikoa, movida raziala, kolonialismoa, demokrazia, tope, interesa ez daukanak, seguramente pasatuko ditu orokorrean pipik gauzak gehiago, bizkorreago, baina interesa daukanak eta pixka disfrutatzen nahi dagoena be, irakurtzen dago, eta fenomeno, eta biak pasatuko da jokua bastante ondo. Hori, da oso polita, ikusten baduzu grafikoki oso berezia da, ez? Eskuz marrastutako olako kutsu potente badauka, kolore askorekin, eta esaten da bena bai da, baina potolo bat bere ustez badaukala, dala interfazea ez dala bat ere garbia, egia da saia dala, ez? Oso minimalista dago eginda, eta orduan saia da jarraitzea kuestak, zure egunerokoa, eta hori dana, ez dakit, karo, kontua da orain txertzen dela jokua, igual emango dutze buelta bat edo ez, baina, bueno, jokotzarra, ez? Esaten da, berak definitzen da, jokotzarra bezala, eta nibe gustora geratu nintzen, ez? Probatutakoakin, eta, Baldur's Gate paukatzen baldin badut, igual aukera bat emateko moduan. Bai, uste ya hasta demoak enduen bien, joku bekaleratu zanien, okor espana bien. Vale, instalauta, vale. Hori da, igual. Ni ordu betetxo bat ibiltzera iritsi nintzen, Oso txura politzeko, eta nik uste dute nahiko baloazioa jaso da bezala, bai eneko aldetik, bai jokatu da bena aldetik, timen petetan dabil. Eta, azkenien, disko hori zinbekuk idea bena rakastigaz, espero esan esalako joku da zen jagaraiz, beste premisa bategaz, beste proposamen bategaz, beste girotxo bategaz. Eta gero, veteranoenek ere gogoratuko dabe igual Planescape Torment joku mitikoa be, badauka bere redito bat horrena, Bitxu, posteko, holako proposamen desberdin beteltzi, eta ganera ondo funtzioneti, bale, geusetxuko deuz, baina azkenien, ni dakidala bentzet, garatzaile bakarrak garatu deu, Christopher Bodegardek, gero igual egongo detartik gitzu, baina, ostras, ez da, lan bakala ez da. Ez. Bai, oso txukuna benetan. Artistikoki, jolazen bat gogoratzen dit, baina ez gogoratzen zein. Baina oso polita da, jolazen? Bai. Rol-zale hontzat, Damian, nik uste, esan ezuna ez? Rol klasiko horren zea hori daukala, zoragarri izango da zuentzat. Bai, probatzen egin naiz batzu, pentsatu dut igual aurrerago komentatuko dugula, baina saiatu naiz probatzen batzuk eta badago beste bat, bai, Zero Parades oso estilokoa, Disco Elysiumen oso estilokoa, eta holako proposamen batzu ja ikusten dira, tope. Bai, komentatuko dugu. Ia etxiko aukeriko zuen bai. Hori da. Betikules. Bai. Hori da. Bota, lantea, zeuk. Tempora luzetxo dara gule ja berretan bideo jogori buruz, pase gara betikoles gure ordutxu ez. Orduen, agurtzeko denpori da, baina betikoles, datorne hastien albiste gizagongo dire, kusatxo gizago komentako, eta orduen, eskerrik asko, berton entzuten egon zaren guzti Hori da, mila esker, da noi. Hale, urro bastarte. Hombre, Billy.